Zuriarte sarearen aholkularia dugu. Ikuskaritzako partaidetza ere garrantzitsua dela deritzugu, gure ibilbidea zehar izan duen eraginagatik. Hori dela eta gurekin ere Karmele Totorika Buena ikuskaria dugu. Ikastetxe batentzat honelako proiektu global batean parte hartzeak zer dakarren eta sarearen laguntza bere garapena nolakoa den ezagutzeko, ikastetxe baten esperientzia zuekin konpartitzea behar beharrezkoa ikusten dugu. Horretarako, Lourdes Ormaza, Leioako Txomin Aresti Eskolako zuzendaria, eta Ibon Diaz, Gasteizko Zabalgana ikastetxeko ikasketa burua, prest ditugu, nahi duzu ere. Ba, eskerrik asko nagore. Hasiko gara benetako hitzaldia, lehenengo saioa, lehenengo bai. Importantea izan da hemen sariak banatzea, lehendakari izatea gurekin ere, nolabait guretzako gauza berezia da onartzea departamentoren partetik ere egiten dugun lana importantea dela eta urteak dara magula honetan eta jarraitu nahi dugula honetan, ez? Lehenengo eta behin esatea, kalitatea entzuten dugunean oso hitz potoloa izaten da, ez? Eta zenbait aurre hitzi, zenbait ideia etortzen zaizkigu burura. Aurreko egunean nire lagunak eta hirurok lanean geundela hitzalditxo prestatzen eta sartu ginen Googleen bitartez kalidad jarri genuen eta 6 milioi sarrera ateratzen zitzaizkigun, ez? Importantea da nolabait zehaztea guretzat zer den kalitatea. Eta kalitate hezkuntzan sistema sarean gauden ikastetxeontzat hezkuntzarekin lotutako hitza da. Hezkuntzak izan behar duena kalitate dudarik gabe. Eta nolabait askotan hitz egiten den ISO, AENOR, FQM eta honelako hitz potoloak importanteak dira egiten dutenentzat, baina ez dute lotura handirik guk egiten dugunarekin. Guk gehiago zentratzen gara gure ikaste irakaste prozesuetan eta guretzat hori da benetako importantzia duen, ezta? Orduan, esatea gure hasiera orain dela urtetxu batzuk izan zela, 2000-garren urtearen hasieran, gutxi gorabehera, han batzuk getxo aldean, beste batzuk Bergaran, hezkuntzakoak, bigarren hezkuntzakoak, eta danak ari ginen ilusioarekin, ezberdin bat kalitatea inbetean beste dintzuten zen, eta zer zen kalitatea, zer egin behar genuen horrekin, eta horretan hasi ginen, baina argi geneukan zen egiten genuena proiektu piloto bat zen, momentu horretan departamentoak deitua, baina esan guretzua izan behar zela egiten genuena. Gure eguneroko praktikan eragina izan behar zuela. Bestalde ere, pentsatzen genuen ez zela justu momentu horretan eltako ginen ikastetxe entzako, baizik eta orokortu egin atzela. Beste ikastetxeek ere, guk egindako ibilbidea egiteko aukera izan zezaten. Eta bestalde, hirugarren aspektu bat ere oso importantea geneukan, ez? Sarean lan egitea. Ez genuen nahi ikastetxe multzo, holan ikastetxez ikastetxe izatea, baizik eta lan talde bat. Eta horretarako, sarearen hasiera lehenengo pausoak ematen hasi ginen, ez? Hori da bata, 2004 urtean jaso genuen lehenengo diploma eta hori garri sorta, 2006-garrenean bigarrena, 2010-garrenean hirugarrena, eta gaur laugarrena, eta zorion berriro jaso duzuen, ez? Orduan, nolabai, argi geneukan, ikaste-irakaste prozesuan egiten genuena, etengabeko hobekuntza prozesuak aurrera eraman behar zituela. Eta prozesu ere, sustatu egin behar genituela gure lanetan, erraztu egin behar genuela hori gure ikastetxetan, eta bultzatu egin behar genuela baita ere. Eta horretarako animo horrekin, ikastetxe bakoitzean izendatzen zen kalitate arduradun bat, eta kalitate arduradun guzti horiek biltzen ginen, Eibarren, jarraitzen dugu Eibarren biltzen, eta han hasi ginen gure prozesuak eta gure zerreginak zehazten, ez? Nolabai, esplikatu beharko genuke, behin ikastetxe bat sartzen denean gure sarean zenolako ibilbide egin behar du, zenolako errekorridu egiten duen, ez? Eta lau atal nagusi nolabai lan egiten dugu. Alde batetik, atal estrategiko bat, bigarrenez ikaste-irakaste prozesuarekin lotuta daudenak, esango genuke zenbait, ez? Baina gero pekatuko ditugu. Ikastetxaren ebaluazioarekin lotuta dagoena,
eta dokumentazioaren kudeaketarekin lotura duena. Horiek dira nolabait oinarrizkoak direnak. Ikastetxe bat sartzen denean gure sarean egin behar duen lehenengo pausua. Orduan, alde estrategikoa hitz egiten dugunean, hitz egiten dugu nolabait iparra markatu behar dugula. Gure norantza, nora joan nahi dugu. Eta horretan oso importantea da komunitate osoaren partaidetza, ezta? Horretan nahi dugu familiak, ikasleak, nagusia badira, irakasleak direnak, irakasleak ez direnak, danak parte hartu dezaten, gure bidea zein izan behar den markatzen. Eta gure bidea zein den dakigunean asko zerrezagoa da gure buruak eta gure xedeak ere ulertzea, nolabait ibilbide hori egiteko eta markatzeko edo lorpenak nolabait izateko. Fase horretan, lehenengo parte horretan ere, ikaste irakaste prozesuan ematen dugu denbora nahikotxo lanean. Eta horretan, ba, harrerari buruz hitz egiten dugu, nola ez? Claro, gure ikastetxera urtero, ikasle berriak, irakasle berriak, langile berriak, familia berriak, heltzen dira. Eta nolabait, heltzen garen okere irailean, deskantzotu bat izan eta gero, ba, berezia izan behar da lehenengo harrera hori, ez? Importantea da aspektua nolabait bideratzeko ikastetxeak egiten duena eta bestei jakinarazteko ere egiten duena. Bai? Bada modu bat ikastetxe horretan lan egiteko. Bada lehen aipatu dugun moduan bide estrategiko bat nora joan nahi dugu. Orduan, etorten dira guztiei hori ere jakinaraz egin behar diegu eta erreztu egin behar diegu, bultzatuz lehen esan dugun moduan, baina erreztu egin behar zaie bide hori nora egiten da. Eta dudarik gabe, zentratzen gara gure eguneroko lanean, hai? Gure programazioak, gure kelako jarduerak, gure ebaluazio egiteko moduak, gure tutorizazio eta orientazio prozesuak, horiek oinarrizko prozesuak dira gure eguneroko lanean etengabe daudelako. Ebaluazioari ere importantzia handia da zaio. Eta zentzu horretan, barneko auditoritza eta kanpoko auditoritza egiten dugu. Bai? Ebaluazioa etengabe daukagu. Gure buruan. Eta orduan, prozesu horretan, batzutan, barrukoek egiten dugu ebaluazio prozesuari eta beste batzutan kanpokoak etortzen dira. Gaurko kasuan adibidez, diploma eta Roi Barria jaso duten ikastetxeen zera egoera izan da, aurten ere beste ikastetxe batzuk pasatuko dira egoera horretatik, eta jarraituko dugu bide hori jorratzen baita ere. Baina iruditzen zaigu importantea, kanpoko norbait etortzea, gelditzea momentu bat, eta esatea, bueno, zer egiten ari gara, ondo goaz, ez goaz, zertan hobetu dezakegu, zertan ez, kanpoko beste iritzi bat daukate guk, badakigu zeintzu diren gure utxuneak eta gure arazoak, baina kanpoko esaten digutenean askotan lagungarria bihurtu behar da hori ere, eta gure bidea markatzen ere lagundu behar digute, ezta. Eta laugarren oinarrizko laugarren aspektua izango zen, daukagun dokumentazio guztia kudeatzen, ordenatzen, eta modu errezago batean aurrera eramatea. Askotan, paperak ditugu, galduta, hainbara hauz eginda, jaso barik, eta guretzat hori ere, kalitate hezkuntza sisteman importantea da, hori guztia bideratuta izatea. Orduan, lehenengo ibilbidearen lehenengo parte txoria egin eta gero auditoria bat pasatzen dugu eta gure merezitako saria jaso egiten dugu. Hori egin genuen lehenengo momentuan, edo lehenengo 2004 urte hartan pasatu eta gero ikusi genuen importantia zala, oso ondo etorri zitzaigula, baina jarraitu behar genuela bide horrekin. Eta horretarako bi esparru ezberdinak zabaltzen ziren, ez? Alde batetik prozesu gehiago jarraitzea egiten, eta bestaldetik, guk diseinatutako gure praktika, diseinatutako prozesuetan, sakondu. Eta horretarako pentsatzen genuen, garrantzitsuena, gure eguneroko dinamikan gogo eta egitea eta ebaluazioa egitea zala importantena. Eta horretarako pentsatzen genuen, hasieran esan dudan bezala, biltzen ginen kalitate arduradun horiek, ez zirela nahikoak. Horretarako zuzendaritza taldeak behar genituela. Eta ala hasi ginen eta zuzendaritza taldeak ere, ba, ara, Eibarrera baita ere, ez? Horrek ibili ginen, bizpahiru urte, ibili gara, eta praktika honen inguruan zenbait gogoeta eta zenbait erabaki hartu ditugu zerrendatik. No? Na, nola egin beharko dugu gure ikastetxetan, nola egin behar dugu gure antolaketa, koordinazio antolaketan, eta bar, baina ikusten genuen ere, hirugarren atala edo zutabea faltatzen zitzaigula, eta ziren irakasleak.
Eta horretan ere hasi gara, bai? Momentu honetan, bi bider topaketak antolatzen ari gara Eibarren ere bai, eta horretan ere ez datuz kalitate arduradunak edo zuzendaritza taldeak badute beraien espazioa, baina momentu honetan datoz irakasleak. Eta etapa ezberdinetakoak, ziklo ezberdinetakoak eta arlo ezberdinetako irakasleak haien artean konpartitu egiten dute beraien praktika onak. Praktika hor asko gauzatu egiten dugulako, bai? Eta bide horretan ere, zenbait prozeso gehiago, zenbait protokolo gehiago osatzen ditugu. Nola ez aipatzea, pues, matrikula garaian egiten duguna prozesatuta baldin badugu, protokolizatuta, dokumentu guztiak ordenatuta, ze denboratan, ze arduradunak, nortzuk egin behar duten, eta bar, erresto egiten duela lana, duela. Beste edozein aipatuko nuke, baina zerbitzuetan, antokiaren funtzionamendua, garraioaren funtzionamendua, edo ibilbide bera dituzten ikastetxeen arteko harremana, hori guztia prozesatuta, protokolizatuta eta ordenatuta baldin badugu, erreztu egiten du asko ikastetxearen zerbait. Orduan, prozesu horietan ere, aritzen gara. Aritzen gara. Hasiera batean diseinatu egin behar dira, baina gero konpartitu egiten dira. Eta denbora eskulturatzen gara, idatzitakoa edo erabaki dugunak aldaketak behar dituela. Bai? Eta beste zenbait, inkorporatu egiten direla gure eguneroko dinamika. Bai? Eta horiek ere, integratu egiten dugu gure eguneroko lanean. Horretera batean gaitu, gure irakas praktikaren autoebaluazioa egitera. Eta horretarako ere, azkenengo bi urtetan, azkenengo orain dela bi urte, 11 ikastetxe hasi ziren lana publikazio batean, gaur ez duek zarete lehenengoak jaso duzuenak, atera berria da, inork ez du jaso, eta zuek izan zarete lehenengoak, eskuetan daukazuen liburutxo hori, kontatzen du, 11 ikastetxe horiek egin duten esperientzia nolakoa izan den eta zertarako ari izan duen, prozesu guztia kontatzen dute. Une honetan beste 9 ikastetxek ere lan hori egiten ari dira eta aurrera eramaten ari dira horrekoen esperientzia kontuan harturik. Horrek guztiak, teknika ondo baldin badabil, eraman beharko gintuzke honelako planteamendu batera. Arratsaldean egongo zareten partekatze gunetan ere honelako horrela bat banatuko dizuete. Momentu honetan, karratuetan dauden eta berdez dauden prozesuak dira, oinarrizkoak direnak, auditoria pasatu baino lehen, edo lehenengo auditoria pasatu baino lehen, egin dauki behar duena ikastetxe bat. Eta larrosaz ipinita daudena dira, ondoren, apurka-apurka, jorratzen goazen prozesuak. Nolabait horrek nora eramaten gaitu. Eta zenbait aspektu aipatu nahiko nituzke, ez? Alde batetik esan dugu ikastetxean norabidea erabaki egiten dugula. Diseinatu, erabaki eta martxan jarri. Bai? Horrek lehen aipatu dudan bezala hezkuntza komunitateko estamentu guztien partaidetza bultzatu eta erraztu egiten du. Eta hori oso importantea da ikastetxe batentzako, bai? Bestalde ikastetxea antolatu egiten du. Guk diseinatzen ditugun prozesuetan, protokoloetan, ze motatako ekintzak egin behar diren, nortzuk diren arduradunak, ze motatako baliabideak dituen horretarako, ze denboralizazio ematen zaio ekintza bakoitzari, eta baita ere ebaluatzeko adierazleak markatu egiten dira. Horretan nolabait, gure lidergoa, ikastetxeetan hainbeste kostatzen zaigun lidergori, banatzea lortzen dugu baita ere. Bakoitzak bere ardurak nolabait bere ganatu egiten ditu, eta berak martxan jartzen ditu, eta egin egiten ditu. Eta ez da dana batzuen eskuetan bakarrik gelditzen, kriston gozana sortzen, ez? Bestalde, ikaste irakaste prozesuan sakondu egiten du ere sistema honek, eta ikastetxe horiek nabaritu egiten dute bereziki, azkenengo urteetan eman diogun bultzakadarekin, ez? Gelako jarduerak nolabait praktika honekin lotu egiten ditugu, autoebaluatu egiten gara, eta, bueno, bildur bitin bat ematen du hasieran, baina badirudi hori ere aurrera doala. Eta nolabait, gelan ematen diren ekintzetan eragina izan behar duela, bermatu egiten dugu, bai? Ehuneko handi batean esango dukenik. Ez diogu inolako bildurik ebaluazioari, Eta gauzak adostu eta gero, ebaluatu egiten dira, eta kultura hori komuna egiten da ikastetxeetan. Azken batez zer lortzeko, gure hezkuntza eta kurrikular proiektuak hobetzea. Beste helburu nagusirik ez dugu, hori da nagusiena,
bakitean horakoan nahi dugun, denen artean lan egitea, gure praktikan eragina izan dezan, etengabeko hobekuntza prozesuak atara aurrera, ebaluazioaren bitartez, eta hezkuntza proiektua eta kurrikular proiektua hobetzea, hori da, gure helburu nagusiena. Datu batzuk importanteak dira, momentu honetan 52 ikastetxe gaude kalitate hezkuntzan, ikusten duzuenez 2000 irakasle inguru horretan aritzen gara, eta horrek eragina du gutxi gora bera 20.000 ikasleengan. Lehendakariak esaten zuen moduan, ez da edozein gauza, bada kontuan hartzeko. Baina nik edozein gauza kontalea izan zuket hemendik, koordinatzeko moduan, zorkulari moduan, eta horregaitik hemen Lurde Samaza daukagu, nagoek esan duen bezala, Leioako Txominaresti aurretan lehen hezkuntzako ikastetxearen zuzendaria da, urtetan darama proiektu honetan, hasi ginenekin, elkarri lotuta hasi ginen biak, eta bera kontatuko du bere esperientzia. Zer suposatu du bere ikastetxean, honelako esperientzia edo honelako sistema proiektu bat martxan jartzea. Orduan, Lurde, zaituzi.